Aratzazuzare maiteok, baketa hon. Entzun dugu gaurko ebangelioak aurpegiratzen diguna. Gaiztuek badakite beren proiektuak aurrera ateratzen, baina Jesusen jarraitzaileok ez. Baldar, trakets, dorpes, kaxak ageri gara jainkoaren erregetzaren proiektua sustatzeko. Entzun dugun parabola edo ipuinean, etxe zen gaiztoa nagusiaren ontasunak lapurtzen ari da. Eta hartan jarraitzen du. Eunuk belolio zorra diozu, ona zure ordainsaria eta idatzi 50. Eundik 50 badago aldea. Eta beste zordunekin berdin. Administrariak bere logika jarraitzen du. Estualdian bere etorkizuna segurtatu nahi du. Zordunen artean lagunak egin nahi ditu, haien favorea eskuratzeko. Bere txarrean konsupentea da, maltzurkerian maisu ala jaina. Jesusek ez du bere jokabide txarra gora ipatzen, baizik eta bere gaiztakerian abila izatea, ausardiaz jokatzea, arriskoak hartzea. Jesusek ez du lapurra babesten bere trebetasuna baizik. Abila eta zuhurra izatea, bere burua salbatzeko lapurtzen jarraitzen du gaiztakerian leian. Eta Jesusek dio, argiaren seme alabak ez direla hain abilak beren gauzetan. Ilunpetakoak baino. Ez dakigu Jesusen ikuspegiak eskatzen dizkigun aukerak egiten. Ez dugu gure bizia arriskuan jartzen, parabolako administrari horrek bezala. Ez dakigu eginalak egiten, argia nagusi dakion ilunpeari, egia gezurrari, maitasuna gorrotuari, adiskidetza etxaikoari, konfiantza nagusi etxipenari, bakea gerrari. Argiaren seme alaba bagara, nolatan ez dugu dena ematen. Jesusek mundu honetarako zuen ametsa betetzeko. Mundukoak zuhurrago dira, trebeagoak, ausartagoak, beren arteko arazoetan, argitakoak bere gauzetan baino. Horrek grinatzen du Jesus. Eta agian, oinarrian hau dago, Jesusen aita jainko, ala dirua jainko. Aukeratu beharra. Hala dio Jesusek, ezin da morroi bat bi nagusiren zerbitzari izan, ezin zarete izan jainkoaren eta diruaren morroi. Eta guk agian, bietatik nahi, jainkoa eta dirua. Jesusek aukera baten aurrean jartzen gaitu. Dirua jainko bihurtziak badakigu zer dakarren. Berak egunero ikusten zuen, Jesusek, guk ere egunero ikusten dugu. Gizabarioak zapaltzea, gutxi batzuen erosotasuna eta konforta, askoren pobretzea, ezin bizia eta negarra. Ez aldau munduan ikusten ari garena. Hau da gure buruari egin behar diogun galdera. Dirua erabiltzen dugu, ala diruak erabiltzen gaitu. Hala esan ohi da, dirua morroi ona dala, baina nagusi txarra. Diruaz baliatzen garela uste dugu, baina diruak edo konfortak ez ote du agintzen gure bizitza. Petsa dezakegu diruaren jabe garela, baina agian dirua da gure jabe. Zeren atzetik gabiltza. Gure aberastasunen eta konfortaren gainean antolatzen badugu bizia. Beren morrontzak eroriko dira, gera. Solidario izaten ez digutziko. Asko daukanak
beti eta gehiago nahi baitu. Etengabeko irabaziak bihozgabetzen gaitu. Gizalegea zokoratu, duintasuna zapaldu. Jesusen jarraitzaile denak ezin du ordea hau onartu. Ez etxean, ez herrian, ez munduan, ezin da diruaren morroi bilakatu dio evangelioak. Alderantziz, Jesusen jarraitzaileak aurre egin behar dio diruaren morrontzari. Gizartearen antolamendurako aterabide berriak lagundu. Edozein gizaz ezin dugu sakrifikatu gizakia. Edozein koloretakoa edo nazioetakoa dela ere, diruaren edo interesen aldarean. Gizakia beti diruaren gainetik, herriak beti irabazien gainetik, mundua beti monopolion interesen gainetik, utopia badirudi ere. Gure anaia Asisko Frantziskok nola ez gogoratuarekin, berehala ulertu zuen evangelioaren egia, ezin dugula zerbitzatu jainkoa eta dirua, ezin dugula bi nagusiren morroi izan, eta berak galtzen ez diren ondasunen aldeko apustua egin zuen, begiak luzatuz mugari gabeko zeru ertzera, besoak askatasunez zabalduz mundua bere berezitasunetan besarkatzeko, betiko bizinaiaren ametsa xuxurlatuz bihotzetan. Anaia San Francisco eta arreba Santa Clara eredu hartuta, gu ere izan gaitezen abilak, zuhurrak, herniak, ausartak, deliberatuak, argiaren seme alaba izateko. Jesusen evangelioari leial eta munduko harremanak hobetzea amets.